Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Bueno, hasteko, noiz sortu zen konpartsa? Pues, berako konparsa erran barra da beti egon direla bolondresak. Erraldoiak egon direnetik, beti bolondresak egon dira ibiltzen direnak, minon, aipatu behar da erraldoia berri hauekin sortu zirenean, 2009-2010 aldetik pues, sortu zela oraingo konparsa dagoena. Eta nola sortu zen, nor bultzatu zuen? Pues, bueno, erran duten bezala hasieran, pues, claro, erraldoia zeuden zarrekin, pues, bilatzen zuten hori jendea, preso egotia, eta azken zegoena bultzatzen zuen, eta, bueno, udaletxeak eskatu zuenean erraldoi berriak itea, eta, pues, dantzagarriak zirenez, pues, hasi ziren mugitzen pixkat jendea egiteko konparsa bat dantzekin eta hola. Zehazki nortzuk ezin dizut erran. Bueno, eta ze helburu betetzeko sortu ziren? Pues azkenian, nire ustez, hasi ziren berako bestetan eta bertako gure auzotako bestetan giro alaitzeko, eta, bueno, azkenean dantzak sartzea eta hori izan da ikusgarria izateko, eta ambientia sartzeko bestetan. Kalera atera ziren lehendabiziko egun hartaz, baduzu oroitzapenik? Pues ni ez, ni gaztean nintzen, eta, bueno, hor ja bertze gauzetan pentsatzen nuen, bai, azkenean izan zen, ez nahi zoitzen ginen, zeuden 8 erraldoiak, erraldo zeharrak eta berriak, eta noski hori bombo handia eman zioten, eta ikusgarria izan zen. Bueno, orain, erraldoietan zentratuz, ze pertsonai dira? Nola aukeratu ziren pertsonai hauek? Pues, hau, erraldo berria sortu bat zirenean, egin zuten azkenean udaletxeak egin zuen konkurso gisa, abertze pertsonaiak nahi zuten ateratzea, eta atera ziren pertsonaiak
dire mutila edo dantzaria betikoa, osea, badauka berako aurreskuko arropa, bueno, makilantzatoko arropa, badauka txintxarriak eta dena, gero posponina, neska pospoinela badaukala dantzetan beti hemen izan dugun arropakin. Gero daukagu impresio gehiena ematen duena lamia, hemen badaukagu lamixena, ez, beran bertan, eta claro, lamiakin zerikusia daukan kondaira, pues, sortu zen lamia erraldoi bezala, eta laugarrena da berako ez, Larungo gentila edo Larungo erraldoia. Denak gaizki erraten dugun bezala basa jaun. Berez da hori, hemen bagon kondaira Larun erraldoi bat bazena, pues, horrekin zerikusi duena, eta bueno, nahiz da batzuk ni bertan basa jaun deitu, berez da Larungo gentila, hemengo kondaira bat. Hoi, lau erraldoi berriei dagokinez, baina laur zaharrak ze pertsonai dire? Laur zaharrak baziren, bueno, beti pasa den bezala, ziren bertako antzinako langilea bezala, ez erran nahi dut, baziren bi emakume eta bi gizon, ni horitzen dizela batzuen ematen zuen gizon bat mahozko galtza, urdinak, blusa beltza eta txapela beltza, emakume bat zuen antzinako arropa bezala, kaxera bezalakoa, betikoa, eta bertze biak ongi horitzen banez, ere antzekoak ziren bakarrikan arropak aldatuz. Oain ja urtiak pasa dira eta nahi zuen gigoratzen. Hauek dantzatzen dira gaur egun edo bakarrik lau berriak? Ez, lau berriak dantzatzen bakarrikan, gainera zaharrak dantzatzeko ez dira arraxak. Osea, dire ikusgarriak dire betiko antzinako erraldoia bezala eskuak daukate suelto eta aluminiozko estruktura daukate, da etxalarren daukaten antzeko erraldoiak, horiek dantzatzeko ez dira arraxak. Orduan lau erraldoi zahar, lau berri eta konpartsa barnean kilikiak ere badire? Badire buru handiak, lau, bakarrikan hauek normalean berako beste dateitzen direla eta izaten dire azkenean herriko gazteak erraten dutenak 12tik goira, osea, hemen ez du bere hori bertze herritan bezala jende heldua daudela kiliekin jantzita, hemen gazteak dira, egiten dutela galdetzen da nonbaiten norrek nahi duen atera, eta hori. Eta normalian berako bestetan lau buru handiak atetzen direla sorginak bezalakoak, lauek, azkenean konparsatik kanpo bezala gelditzen dira.
erraldoietara itzuliz, erraldoien egilean orden badakizu? Bai, hauen egileak dire Garate, Iruneko Garate, egin zituen, bueno, herrikotxean bidetik, berari eman zioten proiektua eta berak egin zituen, eta bueno, dena izan da arropa eta dena haiek egin dute. Erraldoi zaharrekin alderatuz, berri hauek ze ezaugarri dituzte? Ezaugarriak dira, nire uste pisu gehiago daukate, minon dantzagarriagoak dira, azkenean struktura daukate hobe eginda dantzatzeko, zarra bat zaukaten barra batzuk azpiko aldean, pausuak egiteko zirela gitzonak, eta berriak, nahiz eta pisua handiagoak dira, igual ekilibratuagoak daude, ez dut eskuak daukate eutxita, gorputzari, eta bertze guzia, azkenean nahiz eta ekilibrioare daukate hobea, dantzatzeko errazagoak izateko. Ze materialez eginak dauden edo ze material erabiltzen diren? Struktura, gehien bat guk sartzen garen struktura eta hori da egurrezkoa. Gero baukagu zintxa batzuk bezala hemen sorbaldan jartzeko, apoitzeko, buruan baukagu euskarri bat dela akoltsatua eta azkenean da sujelzio gehiago lortzeko, eta hortik gorako gorputza, ez dakit ongi fibra zelakoa da, harina, agitz harina, eta ondoren duena da, burua da, ez dakit ze materiala duen, mian haitz gogorra da, ez dakit eskaiola den, mian ongi dagoena, eta gero besoak eta fibra eta eskuak baita ere eskaiola ez, eta gixko bat. Aipatu duzu berriek zarrak baino pisu gehiago dutela, ze pisu eta ze altura ze gara solasian? Pisua dago 40 kilo inguru, izaten alda lamia pisu gutiena duena 37 kilo eta pisu gehiena duena posporina da, neska, badaukanua 42 kilo horrelakoa. Azkenean gehienak dire antzekoak bakarrikan arropak egiten du pisu gehiago hartzea. Gertaera historiko berexirik badakizu? Gertaera, izaten da gertaera bat, 2008an, berez izan bartzela 10 urte atera zirela erraldoi hauek, eta genituen plan guztiak, pandemia bat pikutara joan dira, eta guain, noiz errekuperatzen aldugun, hori 10 urte horiek ospatzeko. Jantzietara itzuliz, erraldoiak nola aukeratu ziren aipatu duzu, baina eken jantziak nola aukeratu ziren, nork egin zituen? Hori izan zen, azkenean, konkurso hau egin zutenean, ustez dena batera etortzen zela, jantziak eta nola egin, eta hori dena, eta, pospolina eta mutila dantzaria dire berako hori, berako arropa, eta larungo gentila eta lamia, hori izan zen artista horrek egin zuen, erraldoiak diseinatu zen artista horien ideia izaten da.
alde teknikoa alde batera utziko dugu, eta pixket dantzen inguruan ariko gara orain. Ze dantza, ze koreografia erabiltzen duzu erraldoiekin? Pues, gu azkenean nik ikasi nituen dantzak dira, hemen sortu pausuak ekarri zituzten bertze konpartsa batetik, ezpelurko gaiteroen laguntzatik eta hola ekarri zuten, eta azkenean hemengo dantzak dire gure estilora, eta normalean dantzatzen ditugunak balsak izaten dira. Eta, azkenean dire pauso erraix batzuk eta arin batzuk ahalik eta erraixena egiteko. Azken urteetan berrikuntzarik sartu duzu koreografietan edo dantzetan? Saiatzen gara beti gauza berriren bat egiten. Orain dela 5 urte egin genuen, hori gauza berriren bat egin genuen elizan dantzatzea. Azkenean elizan hor, Sant Esteban elizan, tokia ez da ugari eta pasillotik saiatu ginen egitea dantza bat eta ongi gelditu zen. Orain dela 6 bat urte egin genuen jota bat, saiatzen gara beti berritzen gauzak. Ze ospakizunetan parte hartzen duzue? Fijo parte hartzen duen ospakizunak dire berako bestak, eta hemen bertako auzoko bestak izaten dela Altzateko bestak, Agerrako bestak eta Ilekotako bestak. Hemendikan aparte, daramagu bastante urte Sarako bestetan deitzen digutela, joateko Larungo gentiakin edo basa jaunekin, eta normalian ja gero irtere aldiren bat atitzen bada, deitzen badigute, alba da gu prest gaude joateko. Horren aipatzen duzu herriko besta eta auzoetan dantzatzen duzuela, erran daiteke herriarekin lotura handia duzuela? Bai, gu herriakin lotura, azkenean da lotura gehien daukaguna, hemen herriko jendiantzako egiten dugu, eta azkenean jende gehiena hurbiltzen duguna da, azkenean herriko jendea gustatzen zaigu nola tratatzen diguten eta hemen prest gaude beti dantzatzeko. Konpartsa nork osatzen duzue? Konpartsan orain bagara 8-9 pertsona, baja batzuk izan ditugu, azkenean betikoa, ez? Batzuk ja urteak daramatela, edo bertze batzuk haietu ezin direla, edo problema fisikoak dituela, eta noski. Baja beti badira, orain berriki izan ditugu 2 inkorporazio, espero dugu ongi jartzea gurekin eta gusto izatea gurekin gelditzeko. Gehiago jende behar dugu, beti behar da jendea. Azken batean da guk hemen gaude bolondresak bezala, ez dugu deus irauzten. Hemen gaude azkenean herriko jendeari aurrei eta jendeari bisitasun bat emateko gaude pres, eta laguntza edo jende gehiago beti izaten da ona. Orden, probestuko dugu elkarrezketa hau jendean animatzeko konpartsara hurbildu eta... Lasai herrian hurbiltzen ala edozein, igual du nongoa izan, bakarrikan eskatzen dela 16 urtetik gora izatea. Erran eduguna ere, gero eta jende gazteko gobe. Azkenean denak behar dugu deskantxu bat eta horrela, minon kontuan hartu behar da, guk aigarela berako bestetan, gure bestetan, egiten dugu dantzatu 4 egunetan, eta gero eta jende gehiago izan, gero eta deskantzu gehiago izaten aldugu. Jendea erraten du, egun hau zu, balin bagara, 12, azken batean 8 egiten alda egun bat, eta bertze 4 deskantzatu eta horrela.
Demagun norbaiteri ikusmina sortu zaiola eta konpartsara hurbildu nahi duela bertako partaide izateko. Nola izango zen hasiera edo? Lotxa galtzea eta etortzea. Azken batean gu aigarena da asteazkenero saiatzen dugu hemen kulturetxean edo frontoian, behin hurbiltzen dena ekaina joango gara udaletxean saiatzera, eguldi honakin eta laguntzen badu haitz ikusgarria da, guk egoten gara hor eta normalean bertako aurrak edo gure aurrak etortzen dira ikustera eta hor hurbiltzen alda edozein, ematen aldo arpegia, nahi du sartu eta problemik gabe, ongi ikusten badu, adina ematen badu eta horiek, ez dago problemikan, azkenian erranduten bezala, gero eta gehiago, gero eta hobe. Berbada erraldoien pisuak ematen aldu beldur pixka bat? Bai, ematen du beldurra, azkenean pisua da atzera botatzen duen gehiena, eta azken mugitzea ere botatzen du atzera, minon hemen inor ez da hasten jakinta, hemen gauza da poliki hastea, leheneko pasuak ikastea, gero erraldoiakin pausoiek egitea, eta azkenean da erraldoi horiekin beldur hori galtzea eta dena botatzea, en plan de lotxa galdu, beldurrari irabazi eta mugimenduak alik daudena egitea. Emakumearen presentzia konpartsan? Emakumearen presentzia konpartsan ahitz txikia da, nire ustez gero eta gehiago sartzen nahi direla, oain dela 6-5 urte sartu zela lehenengo bi emakumeak, izan zen eta, oain baukagu 3. bat, eta azkenean kapaza badin badire pixu eramateko eta ausartak badire edozein sartzen alda.
Kalera atratzen zaretelaik, ze partaide kopuru egokia izango zen erraldoi bakoitzeko? Kopuru egokiena azkenean nire ustez bidela bakarrikan, gu ibiltzen gara jaitxun bakarrik, eta noski hobena izaten da, lau erraldoi izatia 8 pertsona, bedetzi do 10 bagara, hobe, gero eta deskantsu gehiago, eta azkenean dantza gehiago egiten alditugu. Konpartsak ze aurrekontu du eta nola finantziatzen da? Konparsa azkenen batean da gu gaude udaletxea dago gure gain, erran edut, ez dugu azkenean hau kultur batzordean asuntua da, ez dugu azkenean egiten duguna da bolondrez moduan, badenean mugitu behar dugunean erraldoiak udaletxean kargatzen da, dena, diruaz eta hori, azkenean hori dena haien gauza da, izan ere erraldoiak haienak dire, ez dire gureak, gu gara mugitzen ditugunak bakarrikan, dantzatu, mugitu, batzutan moldatu, hau dena egiten dugu, minon azken batean da kultura batzordeak erraten duena edo kultur sekzioak, ez? Haiek guri ematen dizkigute bukatzerakoan, temporada bukatzerakoan afariren bat eskertzeko ematen digute, minon hori soilik gu dena egiten dugu egin behar delako. Ze onarpen sozial ikusten duzu, edo nabaritzen duzu? Guraso eta haurren aldetik agitzona ikusten dugu. Izan ere ilusiakin etortzen dire eta hori ikusi zen azkenean gure txokoa dantzataldeakin egin genuen erakustaldeakin. Hor egin ziren juntatu bi publiko, dantzak gustatzen zaizkiena eta erraldoiek ikustera etortzen direnak, eta hor ikusten badugu hori ikuspegia daukatena guregan. Bueno, eta aipatu duzu haurrak eta zein da pertsonaia maitatuena? Nire ustez Lanungo Gentila edo Basajaun, segurazki dela maitatuena. Lamia ikusten dute pixkat arraro bezala, pero ere zerbait darama. Erakartzen diote aurri. Bueno, eta elkarrizketak hitzeko, pixket azken hausnarketa eskatuko natzun, etorkizunera begira do? Etorkizunera begira, behar duguna da jendia. Azken batean gero eta jende gehiago, gero eta gauza gehiago egiten aldugu. Nahi dugu jende izatea, hau nola bolondrez modukoa den, gu hemen gaztela zerraten bezala gaude por amor al arte, ez? Eta gustora egiten dugu, baina etorkizun hon bat izateko, beharko nuke pixkat jendea sartzea hori dena. Hemendik ikusleak animatu eta ea zortea duzuen aurrerantzean? Espero dut jendea gero eta gehiago guregan hurbiltzea, bai herriko jendea eta kanpoko jendea, eta baita ere bertze konpartsetan sartzeko, noski. Erki bada, esker mila. Zueri.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.